Egia da gizakiak eragina duela planetako sistema klimatikoan. Berotegi efektuko gasen isurpenak historiako handienak dira eta giza zein natura sistemak eraldatzen ari dira. Giza ekinbideak eragindako berokuntza globalaren jatorria, egungo gizarteen ekoizpen eta kontsumo moldeekiko mendekotasun handian datza. Horren bestez, beharrezkoa da isurpenak drastikoki murriztea, batez besteko berokuntza globala, 2 gradu zentigrado baino handiagoa izan ez dadin. Joera hori geratzeko, aldaketa behar da teknologian, ekonomian eta lidergoan. Herrialde eta eskualde guztiek ahalegindu behar dute karbono gutxiko eta klimara egokitutako ekonomia batera aldatzeko. Euskadik 10 urtetik gora daramatza lan horretan. Europako irizpideekin bat eginik, karbono gutxiko gizarte, ingurumen eta ekonomia sistemarako bidean aurrera goaz, datozen urteetako 6 ingurumen erronka nagusiei aurre eginez. Hainbat alderdirekin zerikusia dute horiek, tartean energia eredua eraldatzea. Klima aldaketak eta ingurumenak osasunean duten eragina. Baliabide eraginkortasuneko ekonomia zirkularreko eredua abiarazteko premia. Gure natura kapitalaren zaintza. Biarretziko belaunaldiekiko konpromisoarekin eta erantzukidetasunetik. Europar Batasunak, nazioarteko trakzio erakunde den aldetik, 2030erako isurpenak modu nabarian murrizteko eta energia berriztagarrien erabilpena areagotzeko konpromisoa hartu du. Horiek horrela, eskualdeak gero eta konprometituago daude klimaekintza globalarekin. Eskualdeen arteko lankidetzak, ingurumeneko politiken ezarpena eta sigimendua sendotzen du. Esaterako honako lankidetza sare hauek eratuz. Energy, Encore, The Climate Group, Euskadik eginkizun garrantzitsua du azken horretan, mundu mailako mugimendu horren estatuen eta eskualdeen arteko aliantzan lehendakarikide denez. Estatuek izenpetzen dituzte itun nagusiak, baina eskualde eta hiri mailan gauzatzen dira ekintzen 80%. Hori dela eta, eskualde eta toki mailako partaidetza aktibo eta konprometitua funtsezkoa da nazioarteko akordio horiek arrakasta izateko. Euskadik, Europako isurpen guztien 0,5 besterik ez dakarrenak. Karbono gutxiko eta klima aldaketaren inpaktuetara egokitutako ekonomia lehiakor batera aldatzeko lanean dihardu. Horretarako, 2020erako Euskal Autonomia Erkidegoko ingurumen esparru programan ezarritako konpromisoak betez, 2050erako klima aldaketaren Euskadiko estrategia osatu du. Epe labur eta ertaineko ekintza planen bidez gauzatuko dena, murriztea eta egokitzea xede direla. Estrategia lagungarria izango da lehiakortasuna eta berrikuntza hobetzeko, klima aldaketari, enpresen eraginkortasuna eta pertsonen konpromisoa areagotzeko aukera iritzita. Aipatutako helburu horiek lortu ahal izateko, 9 jomuga eta 24 jarduera ildo zehaztu dira guztira. Murrizketa premiak ezarri zaizkie energia sektoreari, garraioari, lurralde ereduari eta hondakinen kudeaketari, berotegi efektuko gasen isurtzaile nagusiak direnez. Eta egokitzapen premiak berriz, naturguneari, lehen sektoreari, itsasertzaren babesari eta ur hornidurari. Horri esker, klima aldaketaren efektu txarrei indar gehiagoz kontra egin ahalko zaie, berrikuntza eta administrazioaren kudeaketa eredugarria direla medio. Gure etorkizuna dago jokoan. Klima aldaketaren aurka egitearen kostua, munduko barne produktu gordinaren 2% da, aurka ez egitearena 20%. Euskadi aurka egitearen alde dago, erronka bere gain hartzeko prest dagoenez. 2050erako klima aldaketaren Euskadiko estrategia.